Haupa, bueno, bide honetan ikusiko dugu, beste enpresa baten adibide bat, bale? Eta hiru eredu bat, nola betetzen den beste ezaugarri batzuekin, bai? Bale, ematen dizkigun datua, dira hauek, bale? Espainiako enpresa egindako erosketak, 80.000 euro, 121 tasarekin, bale? Hemen jasan izango genuken, bez bat, bai? Espainiako enpresa egindako erosketak, baina 110.000, 200.000, bale? Alemaniako enpresa egindako erosketak, kasu honetan, komentatzen genuen, Europear Batasun barnean egiten diren eraikitak salbuetsita daudela, bale? Salbuetsita, orduan, zer gertatzen da kasu hauetan, ikusiko dugu nola betetzen dugun 303 eredua, baina kasu guztietan, Europar Batasuneko kasu guztietan, enpresa bihurtzen da sujetu pasibo baita, bale? Orduen, jasaten du bez bat, baina jasanarazten du bez berdin hori, bai? Hau da, bezaren efektua neutroa izango da, baina ni erderaz esaten dena autorreperkutirse, bale? Orduan, ikusiko dugu nolan jarriko beharko dugun, bai jasandako bezko alde hortan, bai sortutako bez aldean, bai? Gero, estatu batuetako enpresei egindako erosketak. Claro, hau estatu batuak ez da Europar Batasuna. Hau izango litzatekeela importazio bat, bai? Ikusiko dugu, zein importazioak ere, salbuetsitat daude, bai? Espainiako salmentak, bale, hemen bai guk jasanarazten dugula ja, bai, bez hori, balioketasun arkargoen arauari lotutako txikizkari egindako salmentak baita ere, bai. Ta gero, Txilerako salmentak, salbuetsita daude, bai, ze hauek izango lirateke esportazioak, bai. Eta Frantzierako salmentak salbuetsita daude, direlako Europar Batasun barnean egiten diren entregak, bale. Orduan, guzti honekin zelan beteko dugu 303 eredua. Bueno, aurreko ariketan bezala, egingo duguna lehendabizi da, dena apuntatu hemen, bale? Eta guk hemen daukagu, adibidez, Espainiako enpresa egindako erosketak 121.000, 80.000, bale? Guk jasan dugun beza, kasu hortar, izango dira 16.800, bale? Beste 200.000 hauek, 110.000, hemen, orduan beste 20.000 jasan duguna, bale? Zer gehiago. Alemaniako enpresa egindako erosketak, 50.000 euro, bale? Hori hemen jarriko dugu, bai? Bezkengarria ondasun eta zerbitzu arrunten Europar Batasunan barruko eskurapenetan. Baina, esan dugu, hor, guk apuntatuko dugula, bai jasandako bez gisa, bai sortutako bez gisa. Orduan, hemen idazten baldin badugu zerbait, hemen berdina jarri behar dugu, bale? Hau da, Europar Batasunako eragiketetan, edo eskurapenetan, ezin da egon alderik. Hau da, jasandakoan apuntatzen baldugu zerbait, sortutakoan ere apunta beharko dugu, bale? Bale. Gero izango dugu, estatu batu enpresa egindako erosketak, bale? 40.000 euro, hori da importazio bat, orduan, beste kasilla baten apuntatu beharko dugu, bale? Horregatik dauden banatuta, Ze gero hori, 303 ereduan, kasilla desberdinak erabiltzen dira horretarako, bale? Hemen dugu. Eta gero, Espainiako salmentak 6.000, bale? 6.000, hauek dira normalak. 121.000, beste 3.000 errekargu, balioketasuna errekarguarekin, orduan, apuntatuko genuke hemen eta hemen, bale? Bi apunte egin beharko ditugu. Eta gero, bueno, hau da, aurretik ez komentatu duguna, Alemaniako erosketa hori, bai? Eta gero, hemen, informazio gisa, hori ere apuntatu behar dugu, esportazioak zenbatekoak izan diren, eta Europar Batasunean
egindako entrega zenbatekoak diren, bale? Hauek ez dute kontatzen bizaren likidazio egiteko, baina informazio gisa eman behar zaio ogasunari, bai? Orduan, kasu honetan, sortutako beza askoz handiagoa da, orduan, tokatuko zaiku dirua ingresatzea ogasunean, bale? Eta guzti hau, nola pasako dugu eredura, guazen ikustera. Hemen, ikusten dugu sortutako beza 215.000 nondik datozen, bale? Hemen adibidez batu egin dugu. Hemen 6.000 eta 3.000 biak 121 doazenez, bien batura apuntatzen dugu bertan, bale? Bere kuota da, gero errekargu baliokaitasuneko datuak eta Europar Batasun barneko ondasunak edo zerbitzuak eskurapean erosten ditugunean, bale? Eta gero, kengarrietan, kengarria bai, azkenien da guk jasandako bez hori, nola sartuko dugu? Beza kengarri ondasun eta zerbitzu arruntetan, barne eragiketetan, hau da, Espainia barnean egin ditugun ariketetetan, dira 36.800. Nundi dator hau? Dator hemendik. Bi hauen baturatik, bale? Hemen ez dugu jarri behar zerga oinarria eta gero kuota, bakarri kuota apuntatzen da. Bi hauen batura apuntatzen dugu hortxe. Gero, bezkengarria ondasun arrunten importazioetan. Claro, guk esan dugu Ameriketatik, estatu batuetatik erosi duguna, da importazio bat, 8.400, bale? Hortxe. Eta gero, Europar Batasun barruko eragiketak 10.500, hemen duguna, bale? Hoxe, hortxe. Eta guzti ematen du, 55.000, begiratu beti, hemen ematen digun zenbakia eta hemen agertzen dena berdina dela, bai? Bestela nunbaiten erroren badago. Eta bi hauen artieko diferentzia zenbaden, eta listo, honekin bukatuko genuke. Esan dizu dena, informaziorako hauek erabiltzen dira, bale? Hau da, hemen horregatik apuntatu ditugu hemen, bai? Osea, guk Europara egiten ditugun entregak edo salmentak eta esportazioak ez dira sartzen bez gisa, baina informazio gisa hemen behar zaio ogasunari, bale? Eta kasi hauetan jarriko ditugu, bale? Eta listo, hori sego litzateke, bai? Hala, gero arte.